etorri, Gabon jainkoa alemana. Gabon jainkoa alemalarekin biharrongi dekarbula. Santa Isabelen konela, Jesus Gabonen ederra. Zeruetako errege data nola liteke bestela. Hiru erregen bezpera beti onera eskera. Usari hori galdu ez degi etorri gera eskera. Hiru erregek etorri dira Kristori adoratzera. Orain guk ere hementxe batoz bedorriko pelatzera. Izatzen digun bidea reverentzie lurrera. Lotxaberaka atreitzen gera jauna bedorren aurrera. Eunek eman du Clarentzie jauzerukoaren razie. Nagusi jaunak eman diguriko peletako lizentzie. Ate hau ere ezpelez eta buruan zilarrez. Nagusi jaunak esan dezagun hasiko eran edo ez. Nagusi jaunak berrie eraztunian badie. Sorban artea zabala duta buruan zentzu handie. Nagusi jaunan etxeak baztarrak zabalak ditu. Bostegun edo 6 egun ontzi nun bagenuan baditu. Nagusi jaunan etxean armaiek gauden etxean. Zalduna baizik ez baita sartzen armaiek gauden etxean. Oie guztiek berez petxori bedorregera egin ditu. Iurrezolako ziudadean gari deskarga